Era berean, horrek ere ikaragarrizko exigentzia dauka berakin, ze azkenean bertsolariaren funtzioa ere hor dago, ez? Aurreko baten Maialenek aipatzen zuen nola, igual beste arte mota batzutan entzulea espezializatuagoa danez, entzule horren helburuak edo nahiak ere diferenteak dira. Beste arte batzutan jendeak jun daiteke kolpatu dezaten, edo jun daiteke zerbait jasotzera burua iriki nahian, edo deseroso sentitu nahian, baina bertsolaria entzutera zertara juten da jendea. Askotan helburu jakin batekin juten da, eta batzutan da divertitzea, zertara juten da bertso afarietara, zertara juten da txapelketetara, jaialditara, nik uste predisposizio batekin juten dela. Eta neurri handi baten bertsolariak entzularen nahiari erantzuten dio. Eta orduan da etengabe seduzitzen aditu beharra. Eta hori behintzat niri askotan oso nekosoa iten zait, ez? Danen gustokoa izan beharra, edo ematen du bertsolaria izan behar dela, bertsolariaren figura jator bat da. Hau da, eskultore bat, inkluso kaskarrabias bat izatea, igual lote izatea ez burura, baina ulertzen dugu, ez, artista kontzeptu hortan, baina bertsolaria figura popular bada, jatorra, gertukoa, eta horri erantzun behar dio, eta orduan etengabe seduzitzen egon behar da, eta gero sartzen dira oso, esplikatzeko oso zailak dian beste karisma, eta horako Maialenek aipatu da. Esplikatzeko, esateko, esplikatu ezin dira, hori karisma, zerren karisma, nola zergatik batzuk komunikatzea lortzen duten eta beste batzuk ez. Zer da hon, ze aura da hon, ze kantakera, ze karakter, ze jokamolde, ez da formula kimiko bat, ez da bertso eskolan ikasten den gauza bat, ez da inungo gidali burutan datorren gauza. Nola karisma izan edo nola sinisgarritasuna izan ere. Nola batzuek sinisgarritasuna duten, eta beste batzuk, ez, beste batzuen hitzak impermeable bezala ez dira belarritatik sartzen, ez? Eta beste batzuk berriz barrenaino sartzen zaizkigu, ez? Traiektoria baten baitan noski sinisgarritasuna irabazi egiten da, baina gero badago beste zerbait eta batzuk iristen dira eta bestek ez. Hori jardun askotan pasako da, bertsolaritzan nabarmena da, bertsolaritza oso biluzia dalako, ez? Oso harreman gordina dalako jendearekin, ez? Oso aurrez aurrekoa da. Eta hor, beste esplikatu ezineko magia batzuk ere badaude, ez? Karisma eta sinisgarritasuna eta atrakzio artistiko hori, ez? Baita, lehen aipatzen genuen, entzuleakin identifikazio hori lortzeko, igual bereizi daitezkela bi modu. Eta berriz ere bi irudi etorri zizkin egiten nuen. Batetik, kamaleoiaren irudia eta bestetik ispiluaren irudia. Eta iruditzen zait bertsolari batzuk gehiago daukatela batetik eta beste batzuk bestetik, ez? Kamaleoiaren alitzake, adibidez, baserritarra auzo bateragoa zenean, bertsolaria baserritar bihurtzea, edo gaztetxera joaten danean, gaztea da, edo giro makarra baten dagoenean, bera makarraz jazten da, hau da, mozorroak jazten ditu, edo bere alde hori erakusten du lekuaren arabera. Eta ispiluana izan daiteke, zu baserri auzo batera jun eta kalekumea izan arren eta ezkutatu gabe kalekumea zerala, beste, eta hau dela zaila esplikatzeko, beste lekuren batetik eta igual humanotasunetik edo beste identifikazio mota batzuk eraikitzen saiatzea, zubia beste bat izatea, jendea identifikatzea zurekin ez berdina zeralako, baizik beste zubi bat ikusten dulako bertsolariaren ganako. Eta lehen aipatu dugun sedukzioarenakin lotuta, gainera bertsoa izango da jardun bakarrenetako bat, unean uneko entzulearen reakzioaren arabera bere jarduna moldatzen duana. Hau da, gu bertxotan hariko bagina hemen, eta ikusten baldin badugu, zuen txaloak guk nahi baino flojoagoak ideala, edo askartuta ikusten bazaituztegu, berabakiko genuke igual gai aldatzea, doinu aldatzea, saioa laburtzea eta hemen bukatzea, edo aldrebes, ikusten badugu gustora zaudetela luzatu, karo hori, beste zinemako zuzendari batek ezin du zinemako 45 minutuan bi estenak kentzea erabaki, edo
abiadura azkartu pelikulari edo liburu batekin berdin. Baina bertsolariak hori iten du, orduan hor ere ez, etengabeko zubi lan hori eta sedukzio hori. Aspertuta zaude, bueno, kenduko dizut aspertura pixkat edo askotan iten dugu nahi dana ematearen ariketa hori. Eta hori ze engantxagarria da, ez? Azkenean guk ezin dugu funtzionatu, lehen adibidez guk fokoak aurrez aurre ditugunean eta jendea ez dugunean ikusten, oso arraro sentitzea, ezakigulako jendea guztua dagoen edo ez, belarriz bakarrik detektatu dezakegulako. Eta bertsolariak behar du etengabe feedback hori, eta behar du jakin entzulean nola dagoen. Eta adibidez, Uxue idazle ere badanez, pentsatzen idazleen kasuan nik oain idatziko banu, gu nola ohituta gauden zuzeneko nolabait, ez dakit, harreman hortara, oso gogorra egingo litzaidake edo inkluso prensan idatzitakoan gogorra egiten da, esan beharrekoa esan eta nora dijoan ez ikustea. Eta gero jasotzen duenak ze arpegi jartzen duen ez ikustea. Jendea bere etxetan periodikoan letzen nahikoa eta nik hau idatzi dut eta ez ditut ikusten, ez? Nola dauden, goituta daude ikustea zuzenean, ez? Eta horrek hori gabe benetan zaila egiten da jasatea ere norbeak idatzitakoa, ez da? Eta azkenean liburu bat aukeratzen dunak edo literaturaren kasuan irakurlearen autua askoz kontzienteagoa da edo askoz ere indarra handiagoa dauka edo musikan ere bai, ez? Norberak aukeratu dezake zer irakurriko duen, noiz eta zertarako. Zuk hartu dezakezu liburu bat dokumentatzeko, divertitzeko, haserretzeko, gogoetaiteko, ikasteko edo musika ere bai, nahiz eta gero eta gutxiago inkonstienteki gero eta musika gehiago entzuten dugulako, dendetan, supermerkatutan, edozin lekutan. Eta idazleak kasu hortan nahi duena idazten du kakotxa hundien barruan, nahi duena idazten du nahi duenarentzat. Baina bertsolaria hor dago etengabe plastilinazkoa izango balitzu bezala, ez? Eta hor dago azkenean, balen esan dugun bezala, bere balioa eta bere balioa eta bere alde txarra, bere ajea. Bukatzeko pixkat esango nuke, lenguan egiratin geundela, Andoni Gainari galdetu ziguten bioi, bersotan hain beste ibilita, ez alginan aspertzen, ez? Eta Andoni Gainak erantzun zuen, nekatu bai, baina aspertu ez. Eta hori da egia, zatikan beti desberdina dalako. Beti dalako kontestu desberdinak, beti da entzule desberdinak, gaiak beti berdina dira, baina beti desberdinak, bersoak estruktura beren gainean beti desberdinak dira, norbere aldartea beti desberdina da. Nik ezagite halko nuken musika talde bateko kantari izan gustatuko litzaiake, baina benetan uste eta aspertuko nitzakela beti gauza berdinak kantatzen, momentu batetik aurrera. Goitu geha, gure oso aliziente, oso droga gogorra da, ez? Bertigoa handia da, ze inoiz ez dakizu testua, inoiz ez dakizu ze esango dezun. Eta hori izugarrizko bertigoa da. Baina bertigo horrek asko engantxatzen du ere, ez? Eta plaza guztiak berria dira, inoiz ez dakizu ze aurkituko dezun, eta beti zerbait berria gertatzen da, ez da? Eta Julio Cortázarrek esatezun bertigoan kontuakin, eta ona da, esplikatzen duzun bertigoa etzala erortzeko beldurra, baizik erortzeko desio kontrola ezina. Orduan, eta uste dut bertsolaritzak daukan arrakastak gaur egun ere besteak beste eta egindako lana eta hori dena, dudik gabe, baina bertsolaritzak daukan arrakastaren zati bat badala hori, ez? Berso saioa beti dela desberdina. Zu kontzertu batea jutezea eta urrengo egunean kontzertua sekula ez da berdina, baina kantu berak izango dira, eta bertsolaritza oso performance oso xumea dalako alde batetik, edo zein lekutara hurbiltzen dena, baina baita ere beti berria dalako, beti desberdina dalako. Atzo saio batean egon bazinean eta gaur honea saio batea etortzea zea, ez dut zer ikusirik izango. Eta nik uste hor badukala ere, bere arrakastaren zati bat badala hori, beti berria izate hori. Bere prekarioan, bere artesanalean eta bere, xumean, baina beti berria da, bere imperfekzio guziaren baitan, baina beti berria da. Eta guretzat alizientea hori da, eta uste dut jendearen ere hori dela, alizientea handitako bat. Itzuek esango dezute, baina... Eta listo, guk esateko geneukana, hausi izan. Eta ez dakit, nebezte galderan batzuk galderan batein, edo aspertuta bali mazio dute. Itzalditan ez dugu hain ondo neurtzen, psikologia.